Heldu dira arratsaldeko lehenengo bi gonbidatuak. Tarte honetan, ordu bi eskas, akaso ordu bi izango diren honetan, 3 elkarlan esperientzia ezagutuko ditugu. Jarrita ditute dagoeneko lehenengo esperientzia aurkeztuko duten lagun biak, Silbi Xenal eta David Izaga. Sare Euskari buruz hitz egingo digute. 2014ko irailaren 19an Hego Lapurdiko hiriguneak, Bortzirietako mankomunitateak eta Bidaso Txingudi mugaz gaindiko partzuergoak Sare Euska, Euskararen sarea sortu zuten. Sare Euska egitasmoaren helburu nagusia, Bidasoaz bi aldeetako eskualdeetan euskararen erabilia bultzatzea eta dinamizatzea da. 2017 urtera bitarteko plangintza garatu dute eta horren barruan hainbat ekimen eta proiektu jarri dituzte martxan. Egindako plangintza horren azken txanpan, diraia da, azken urtean, eta elkarlanerako eta esperientziaren berri emango digute. Horretarako, kide bi, alde batetik, Silbi Xenal, Hego Lapurdiko hiriguneko Euskara Saileko zuzendaria, hirigunea Lapurdiko Egeo Mendebaldeko 12 udalerrik osatzen dute. UEUko iparraldeko arduraduna da bera? Izana, da bera. Eta beraz, badaki zerbait elkarlanaz, eta gaurkoan Sare Euska sarean, eta hirigunean ere sarean lan egiten duten artean, teineko digute bien artean, bestea David Izaga da, Irungo udaleko Euskara zerbitzuko zuzendaria da bera, eta horrez gain bere herriko Iruten Euskara elkartearen sortzaileetako bat. Aipatu ditzaket, Hego Mendebaldeko 12 udalerri, ez dakitzuek aipatuko dituzuen, akaso zu hitzi gutziko dizuete parte hori, beraz, bereiena da hitza, aurrera. Orduan, atzaldean, justu xetasun bat emateko, nahitzela gehiago Hego Lapurdiko hiriguneko Euskara zerbitzukoa, jakinez ez dela gehiago Hego Lapurdiko hirigunerik. Hori goizontan segitu duzu, Ara. Beraz, naz, Hego Lapurdiko lurralde eremuko Euskara zerbitzukoa. Orduan, pixkat esplikatzeko, beraz, aurkeztuko dugu Sare Euska sare hori, eta pixkat esplikatzeko asmoaren hastapena, nondik etorri zen sare hori. Orduan, jakin da pixkat panorama aurkezteko gure hirigunea zena, zen hortan, ziren, pixkat, ustut ere goizan ere esplikatu dutera, benanda mankomunitate bat bezala zuenean, eta mankomunitate hortan badiera 12 herri. Eta hainbat eskumen. Beraz, hainbat eskumen, hor saneamendua, garraioak, garapen ekonomikoa, beraz, eskumen guzti horiak hor bilduak ziren elkargo hortan, eta bazen ere hor mugaz gaindiko gaietaz arduratzen zen hor zerbitzu bat, eta zerbitzu horrek egiten zen lotura beste zerbitzu guziekin. Orduan, hainbat mugaz gaindiko zerbitzu hori sortu zenean, hasi ziren hainbat proiektu, eta gehienetan gainera dimensio handiko proiektuak, mugaz gaindikoak, egan nahi dut garapen ekonomiamenduan, izaten hartzen hor saneamenduan araztegi bat egiteko Nafarroa gobernua eta gure artean, edo garapen ekonomikoan ere bidasoa bizirik agentziarekin egiten ziren hainbat proiektu, beraz hori hor, Irun Hondarribia eta gure 12 herrian artean, pixkat ekonomia garatzeko gurean, eta Euskara zerbitzutik aldiz etzen sekulan deus egin. Hor bada ere azalpen bat, egia da Euskara, dakizuen bezala, beti delikatua izan dela, beraz, egia da, beste zerbitzuei esker, azkenan ate bat ere irekizela Euskara zerbitzuarentzat, hor gauza batzuk antolatzeko. Orduan, egia da ere, pixkat bitxia zera Euskara zerbitzutik ez izatea proiekturik, jakiz, beraz oinarria dela Euskara, janen dut hor lurraldean arteko oinarria hori dela. Eta beraz,
hasi ginen pixkat ikusten zein ziren gure hirigunetan unkitzen zuten beste herri guziak, eta beraz genuen Irun, Hondarribia, gero Nafarroan bazen ere Etxalar eta Bera, eta genuen ere Nafarroan beste leku batean Urdazubi eta Zugarramurdi. Eta gauza da pixkat begiratu genuela nork zuen euskararen ardura eremu horietan. Egia da Urdazubi eta Zugarramurdi genuela bazterrean, jakinez horietan ez dela euskara zerbitzurik, hor da gehiago Baztango udararen menpenena, eta beraz hasi ginen harremanetan Bortzirietako euskaraman komunitatearekin eta Irun eta Hondarribiko euskara teknikariekin. Eta beraz, ikusten duzu pixkatzein den eremua, gure Hamabi herriak, gero Irun eta Hondarribia, Gipuzkoan, eta gero Nafarroan beraz Bortziri horiek. Eta horiek dira sare euskar sarea osatzen duten 3 partaideak, orduan, Hego Lapurdiko hirigunea, Hamabi herri horiek jakin ezazuen beraz, Ainoa, Aetxe, Arbona, Azkaine, Biriatu, Donibainero Itzune, Getaria, Hendaia, Sara, Senpere, Urruña eta Ziburu, guti gora bera 76.000 biztanle. Bortzirietako euskaraman komunitateak beraz 5 herri biltzen ditu, Arantza, Bera, Etxalar, Igantzi eta Lesaka, 8.000 biztanle. Eta 3. partaidea, Bidasoa, Txingudi, Mugazuargoa da, eta hortan badira 3 herri, Hendaia, Hondarribia eta Irun. Eta 13.000 biztanle. Erran behar da, aipatzen dela partzuergoa, egia da, badira 2 gauza desberdin, alde batetik administratiboki, egia da, 3 partaide horiek diela edo bintzat sare euska osatzen dute, eta teknikoki aldiz, hor bai ari gira Bortzirietako mankomunitateko euskara teknikariekin, Hego Lapurdiko hiriguneko euskara teknikariekin, eta aldiz partzuergoak ez du berez euskara teknikaririk, eta beraz Irungo eta Hondarribiko herrietako euskara teknikariekin, partzuergoak du eskumen hori egan dut euskara Mugaz Gandiko aferetan, beraz horregatik partzuergoa agertzen da beti. Bueno, arratsaldeon eta mila esker gonbidatzeagatik, nire etxea sentitzen duen honetara. Eta eskerrik asko egiten duzuten lanagatik, dijoala aurretik bai. En fin, desente ezagutzen dut egiten duzuena, eta, en fin, niretzako heroiak zeate. Bueno, egin genuen lehenengo gauza izan zen, bueno, Bortzi, labait edo gure realitateak azaldu. Ez dizkizu, nolakoa dira berak, ikusten duzue Bortziria datuetan, Euskaldunak 79,9 badira, Euskaldunak 12,4, eta, bueno, azkenean da toki bat, erabilera 160 inguruan, en fin, azkenean zer da, ipar zonalde Euskalduneko toki bat eta arnasunea, ez? Espazio bat, non hiztunen konzentrazio demografiko handia dagoen eta hizkuntzen transmisio naturala indarrean dagoen, ez? Hori ikusten duzue. Bada beste, bueno, erabakitze forma Bortzirietan da, batzorde erabakitze badago, aholkularitza batzorde bat eta herrietako batzordeak. Orduan hau da pixkat erabakikatea. Hego Lapurdin aldiz, bueno, Silbik aipatu ditun herriak Hego Lapurdi osatzen dute, hau dira beraien biztanleak, lehen aipatu dugu, 74.000 bat lagun edo osatzen dutela, ez dugu sobera honetan sakonduko. Eta hau da pixka bat, Hego Lapurdi orain arte, Hego Lapurdi hiriguneko organigrama izan denaren funtzionamendua. Ikusten duzue, euskarak baduela, komunikazio eta Europa eta Mugaz Gindikoz gainea,
badu bere entitate propioa, ez, eta horrek ere importantea da. Hego Lapurdiko hiriguneko eskema erabakitzailea, berez Euskara Batzordea, Elkargoko bulegoa eta Elkargoko kontseilua da. Gidaritza batzordea, proiektu jakin batzuetarako, ekunde publikoarekin batera, baina ez beti, bakarrikan, proiektu jakinetarako. Beraz, eskema batzordearen bitartez, Elkargoko bulegoa eta Elkargoko kontseiluaren bitartez. Hondarribia eta Irun, lehen aipatu du Silbik, gutxi gora bera, ikusten duzu, horiek dira gure Hondarribian Euskaldunak 60 dira, Irunen 36, oso sui generisa, Euskaldunen arabera eta erabileren arabera, eta bar. Lehen ezagutza honetan beraz, bakoitzaren lege markoa ezagutu zen, zer egiten zen bere eremuan eta bakoitzaren plangintza. Hori dana mahai gainean jarri zen eta puntu amankomunak bilatzeko. Eta hor aritu ginen, ea zer egin genezaken elkarrekin, jotasun. Labur biltzeko, egin genuen zen, Davidak erraten zuen bezala, saio batzuk izan zen, saio bat bakarrik hor teknikarien artean pixkat ikusteko, lehenik elkar ezagutzeko, eta gero bigarren saioa izan zen, bigarren eta hirugarren saioak izan zen teknikarien, eta horiek dinamizatu zituzten hor saio horiek, eta hor izan zen beste lan bat, eta hor zen gehiago ikusteko hor zen helburu nahi genuen, eta ze ekintza mota nahi genituen antolatu gura artean. Eta azken saio bat egin zen, hor teknikariak eta autetxiekin, zinegotziekin, eta hor izan zen guk piskat erakusteko gure arduradun politikoei zen ziren gure proposamenak, horiek, beraz, haien hitzia emateko, eta horiek ere emateko aukera bat horien proposamenak egiteko. Eta beraz, iritsi ginen, ekintza plan batera, eta hori izan zen, beraz, saio horien emaitza, jakinez, ekintza plan honen helburuak zirela Euskararen erabilera eta sentsibilizazioa, Euskara zerbitzuen arteko elkarlana, hautetxean arteko harremana eta elkarlana, eta Euskararen ikusgarritasuna. Orduan, hainbat arlo landu genituen, beraz, lau administrazioa, arlo sozioekonomikoa, herrigintza eta transmisioa. Orduan, hasteko administrazioan, ekintza hor egia da administrazioaren aldetik, hori bai zera zailena guretzat, helburua zen eran bat gauza egitea eta nahiko azkar egitea, eta egia da administrazio mailan, jakinez baziera 3 errealitate desberdin, 3 lege desberdin, edo lege ezagure kasuan gainera. Hor ikusten genuen gauza bakarra administrazio mailan, hori zen hor harremanak izan, bentsat erakundean arteko harremanak izatea gutienez euskaraz. Hor ez genuen besterik ikusten. Erraten dugularik hor gutienez euskaraz, hori izan adibaz bortzilietan bat gauza egiten aldiera bakarrik euskaraz. Eta sare horren helburua etzen ere hor piskat iaustea erakunde baten maila, horiek bai gera beste maila batean hor euskara maila. Eta aldiz, gure kasuan eta partzuergoaren kasuan ere, bakarrik euskaraz egitea hori etzen posible, beraz, euskaraz gutienez ematea hori zen. Zan emateko aukera borzirietako gauzak harremanak egiteko euskaraz, eta gure kasuan beti euskara eta frantsesa. Edo espainola ere bai, partzuergoaren kasuan. Gero, beraz, merkataritza mailan, hor, hainbat ekintza pentsatu genituen, gehiago hori, herritarrei begirako sentsibilizazio kanpainak egin erabilera sustatzeko, merkataritza agidak edo hiztegiak, edo merkatariai begirako sentsibilizazio kanpainak bultzatu,
jakinez hori, jende asko da bilen guneak hor lehentasunez aukeratu, hori, beti azkenan hori zen hastapeneko gauza, piskatzen aztertzea nuntzen mugimendua, hor, hiru eremu horietako jendean mugimendua, eta hortik abiatzea ekintza batzuk. Turismoa ere aipatua izan zen, jakinez hor ere badera mugimendu bat, han bat gauza pentsatu ziren, Euskararen ibilbide turistikoak zabaldu, hor piskat erakusteko turistei ere, baina hor gehiago euskaldunei, turista euskaldunei begira, piskat hor erakusteko Euskara desberdinak eremu desberdinetan. Eragileei begirako sensibilizazio kanpainak, hor ere identifikatzea nun ziren turismo eragire eskualdunak eta informatzeko ere publikoa eta turistak. Agera gida eta iztegitzoak ere, hori ikusten genuen turismo mailan. Eta beraz, baziren bi gauza, edo turista eskualdunei begirakoak, edo kanpoko turista begirakoak. Alde batetik hor pentsatzen aldugu, zakit hor bizkaitar bat kaso hortan etortzen dela gurera eta interesatuko zaio jakitea nun badiren hor eskualdunak hor gure eremuetan. Eta gero ikusten genuen ere, importantea zela, eskualduna ez den bati ere erakustea nun zen eta hor zentzerarik hor gure eremura. Hor eta gazten arteko topaketak, hor pentsatu genuen, hor genuera aukera trukeak hor sustatzeko. Hor adibidez bertsolariza mailan edo hola, genekian ere bertso eskolak baziela eremu guzietan, beraz hor bazen aukera bat zerbait egiteko hortan. Eta gazteentzat ere hor beste ekintza edo jarduera motak antolatzea, ejan nahi du, adibidez, badakigu ere hor borziletatik etortzen dira surfa egitera edo ego lapurdira, genetan. Eta hor ere bazen aukera bat zerbait, Euskararen aldeko zerbait egiteko nafartar eskualdun horientzat eta identifikatzeko ere ego lapurdin ari ziren eskualdunak. Eta azkena, beraz, helduen eskualduntzea eta alfabetatzea. Beraz, hor izan zen, beste, bintzat, ekintza mota bat izaten hartzela mintzodromo bat. Zuek baduzue ohitura, borzilietan etzen egiten eta ego lapurdin ere ez. Beraz, mintzodromoa zen posibilitate bat. Eta beraz, hori beti helburu horrekin sustatza ahemana Euskara ikasten ari girenen artean. Eta gero, beste gauza batzen ere gehitu genuena ekintza planean, eta hori zen komunikazioa. Zen nahi genuen, ara ere, Euskararen ikusgarritasun aritik, nahi genuen logo bat ere sortu, ongi identifikatzeko gure sarea. Jendak jakin dezan zer zen sare euska eta orduan. Hor ikusten duzuen bezala sare euska beraz, 2014an protokolo bat izenpetu zen publikoki eta beraz hori 2014ko irailaren 19an eta beraz aintzinetik ekintza plan hori aurkeztua izan zen Davidak aipatu dituen gune guzti horietan eta bozkatuak izan ziren. Ekintza plan hori bozkatua izan zen leku guzti horietan eta publikoki izan zen izenpedura 3 partaideen artean. Eta protokolo hortan agertzen zen bat engaiamendu, kompromiso, eta orduan horiek ziren mugaz gaineko elkarlan iraunkorra sortu, sare euska deituriko sarea sortu, gero sare euska sarearen baitan ekintza komunak bideratu, euskararen ikusgarritasuna lantzeko, hizkuntzaren irudi erakargarria eta bizia,
Sare Euska sarea biziaraztea mugaz bi aldetako praktika egokiak trukatuz, 3 instituzioan arteko komunikazioa gutienez euskaraz izateko lan egin, eta urtea bukatu baino lehen mintzodromo bat antolatzea eskualdean, euskaraz dakitenak eta euskara ikasten ari direnak elkar harremanetan jartzeko. Orduan, hori zen erraten izuena, 2014ko iraian 19an hori zenpetu zen protokoloaren argazkia. Hala, eta beraz, lehen urtetan, ze hor ekintza plana, bozkatua izan zen 2014-2017. Hala, garai horrentzat izenpetua izan zen hasteko. Eta erabaki genuen hor lehen urtetan, landuko genituela administrazioa, euskalduntza alfabetatzea eta merkataritza. Beraz, erran bezala hor, administrazioari daukionez, erabaki genuen hori hor etzen ekintza ikusgarri bat, baina erakundean arteko harremanak gutienez euskaraz izatea, eta bigarrena zen, beraz, mintzodromoa, bintzat 2014ko haugarren urtea hor bukatu haintzolatuko genuela mintzodromo bat, eta beraz, hor lehena izan zen 2014ko abenduaren 3an, euskaren egunean, eta gerozik hor urte guziz egiten dugu euskararen egunaren kari egiten dugu mintzodromo bat, 2014an 3an izan zen, 2015an Hondarribin eta 2016an Donibane Loitzunen. Hor bakoitzan hor bildu izan ditugu 150 pertsona inguru. Ekintza egia da hor alde batetik emaiten duela aukera bat ikasten dutenai hor euskara praktikatzeko klasetik kanpo, hori da betikoa, beti sekatzen duguna, sekatzen ditugu aukerak, bilatzen ditugu aukerak hor euskara praktikatzeko klasetik kanpo, eta gainera egia da nola badiren hor eremu desberdinetako ikasleak, egia da hor hemen gertatzen aldena edo gurean egan nahi dut hor edo legatzea frantzesera edo espainolera, hor bakizuen dola egiten den mintzodromo bat, eta egia da azkenean hori hor 4 pertsona dierarik, hor saiatzen gira beti nahasten eremu desberdinetako jendeak, eta hor ez dute beste aukerarik, eta hitz egin bagote euskaraz, beraz, hanbat abantaila ditu hor ekintza honek, eta gainera hori hor sortzen dira ere harremanak jenden artean. Eta beraz, orain ikusiko duzu pixkat hor, hiru urte segidan egin dugu mintzodromo bat, ikusiko duzu bideo bat hor pixkat hori laburbiltzen duena.
Euskal Herrian euskaraz, naizegu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Ada garaia noiz bai dezagun, eta hori galero irabaz. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak ardezan arnaz. Ada garaia noiz bai dezagun, gauza hori galero irabaz. Euskal Herrian euskarak egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Gure arima hiltzen usteko, zain odol galduak ez gara. Hizkuntza gabe saidazuen nola irtengo naizen plazara. Gure arima hiltzen usteko, zain odol galduak ez gara. Zurrunka, Harresiak, elurra, Harresiak ez dira elurra bezala urtzen eta zurrunka eginez pitzatzen. kantu, Paris, iraultza, baserri. Paris erdian baserri bat jartzea kantu bat merezi duen iraultza bat da. Mundu, mintzodromoa, aukera, euskaraz, harreman, Mintzodromoa, aukera, mundu eta harreman guztiak euskaraz. Gurean ez dago game overrik. Euskararekin denok gara irabazle. Jolastu nahi? Bueno, 2017an, bueno, 16an hasi behar genuen, 17 atzeratu, eremu komunetako merkataritza eta ostalaritzan euskararen erabilera sustatzeko, areagotzeko, bueno, arian jarriko dugula plana, martxan dago ja. Eta, bueno, pues, danak dituela pues, alde baikorrak eta alde eskorrak, ez? Gure ustez, alde segurenik baikorrena, Mikel Irizar uste gaur goizean egon dudala hemendik, euskararen lurraldean lan egiten ari gehalaren sensazioa. Hori oso gratifikantea da. Ez dakit entzun dio zuen inoiz, euskararen lurraldearen kontzeptua, gero gainbera zetozen zenbait erakunderen bizi berritze ere ekarri du, ez? Besteak beste nik ordezkatzen dudan Bidasoa Txingudi Patzuergoa, ezta?
hizkuntzen kudeaketa eleanitza eta hizkuntza ekologiaren gaineko, gure hausnarketak, ez? Ez gaude hizkuntz bakarrarekin lanean, hirurekin, baina euskara sustatuz, eta horrek ere bereak baditu. Erakunde bakoitzak alduena ematen du. Partzuergoak edo Irungo udalak edo Hondarribiko udalak ematen alduena, Hego Lapurdiko hiriguneak alduena eta Bortzirietako mankomunitateak alduena. Elkar ezagutzea topikoa teko balio izan digu, bai politikoki eta bai teknikoki, ezin utzi esan gabe badakizue, guretzat ez, batzutan iparraldea parke tematikoa dela eta horrekin ere ustea. Naturaltasunez ikustea euskara indartzea egitasmoa gauzatu egitezkela, bereziki beste eremu batzuetan. Eta aldezkorrak, ahalegin handia egin bada ere, orduak eta orduak sartu ditugu, oraindik emaitzak oso xumea direla, eta jusko aurrekontu bat edukitzeko zailtasun handia ditugula. Lanaz duraz berdinak, nolabait lotzen gaituztela, burokraziak ere lotzen gaitula desente, eta hauteskunde tempusak, ez baldin bada batean, bestean da hauteskundea beste, rolloa da, eta hauek egundoko eragina dutela. Eta besteik ez, eskerrik asko.